urriak bostean, debut egingo Eibarren, debut egingo profesionaletan azpe pelota enpresagaz, eta egia esan oso berri pozgarri izin dut, eta ganera Lauterriko txapelketan sartuko naz direkto, eta horren astean, astelenean esan dozkue aurkezpena ukingo dugulea, eta onio kontrario eta ez dakigu. Urtea oso ondo joan da, txapelketa, txapel batzuk eta iribazi guz, da sensazio onak hasi gara urtean zehar, eta nik egia esan notizie jaso nagoenean, familie asko postu zen eta ingurukoak bai, eta bai esan ilusio handia sartzean dut, eta egia zelan doaz. Hasi gara ja Lauterrikoa prestetan da hori, klubean be Zumuluzuetan entrenamientu bat indot Lauterrikoa, eta egia esan guzture ondo ikusten az eskuetatik eta topera joango gara partidure. Esaten da hori ez, debuteko lehenengo partidu profesionaletan ez dela erreza iziten, urduritasunek horre egongo dire, baina seguro jentean animoakaz, gogotxu goaz, ganera esan dutxuten moduen sensazio honakaz, eskuetatik ondo, eta bai, topera joango gara, da iribaztera urtengo gara, seguro. Ondino entradak eta autobuserako 28 arte, domekar arte dago epea zabalik, así que hori, ja entrada guztiek akabetan dabiz eta autobuse bigarrena bat uste pipinen doazela, así que hori, jentea anima duitela, egun oso politi izango da, ezagun asko gongo gara han eta ia ondo da.